Errusiako iraultza. Hogeigarren mendeak suntsiezinak ziruditen inperio eta monarkia zaharren iraupenarekin egin zuen hasiera. Handik gutxira ordea, milioika langile eta nekazarien oihua entzunaraziko zuen iraultza piztu zen, historiaren norabidea betiko aldatuko zuena. Errusiako iraultzak zarismoa boteretik kentzeaz gain, inoiz ikusitako esperientzia iraultzailerik handienari ateak ireki zizkion. Historian lehen aldiz, langileek eta nekazariek boterea eskuratu eta esplotaziorik eta klaserik gabeko gizarte berria eraikitzen hasi ziren. Erregimen txaristaren absolutismo, miseria eta atzerapenetik abiatuta, eta gerra zibil odoltsu baten ondoren, Sobietar Batasuna industrializatutako eta langabeziarik gabeko potentzia bilakatu zen. Beren herritarrei hezkuntza eta osasuna bermatzen ziena, eta garaiko aurrerapen sozial handienak ezarri zituena. Haren inpaktuak muga gainditu zituen, eta mundu osoko langileen eta mugimendu antikolonialisten aitzindari eta eredu bilakatu zen. Kapitalismoa ala beharrezko patua ez zela, baita hura gainditzea posiblea eta beharrezkoa zela frogatu zuen. Errusia txarista mende hasieran. Hogeigarren mende hasieran, Nikolas Bigarren Atzarrak gobernatzen zuen Errusia kontraesan izugarriak zituen herrialdea zen. Alde batetik, monarkia absolutuak eta noblezia lurjabeak nekazarien gaineko domenu feudala mantentzen zuten. Bestetik, kapitalismoa berandu garatu zen, hiri gutxitan oso kontzentratutako proletario industriala sortuz. Gainbehera militarra ere agerikoa zen. 1905 Japoniarren kontrako porrota jasan zuen armada txaristak, eta lehen mundu gerran ere galerak salbuezinak izan ziren. Horrek krisi ekonomikoa eta janari eskazia gogortu eta pobrezia baita hilkortasun tasa igoarazi zuen. Azkenik, inperioaren gune ez errusiarretan, Baltikoan, Polonian, Finlandian edo Ukrainian, tokiko nazionalismoen suspertzea gertatu zen. Mila bederatziehun eta bosteko iraultza saiakera eta oposizioko indarrak. Mila bederatziehun eta bostean lehen iraultza saiakera bat gertatu zen Petrogrado hirian, gaurko San Petersburgo. Egoera ekonomiko larria eta txarraren armadak Japoniarren kontra izan zituen porroten ondorioz. Igande odoltsua deritzon egunean, tropa txarristek 100 manifestari hil zituzten. Orduan sortu ziren lehen Sobietak, langile, nekazari eta militarren kontseilu iraultzaileak. Langileen mobilizazioek behartuta, txarrak politika modernizatu behar izan zuen. Ondorioz, gizonezkoen sufragio unibertsalaren bidez aukeraturiko parlamentu bat sortu zuen, Duma. Honela, egoera baretu egin zen momentuz. Parlamentu hura, ordea, txarraren kontrolpean egon zen beti. Honek desegiteko eta baita betoa esartzeko eskubidea baitzuen. Bestetik, txarraren kontrako oposizioa indartuz joan zen. Alde batetik, burges progresisten alderdi sozialdemokrata zegoen, Kerenski buru zuena eta Duman ordezkaritza zuena. Bestetik, langileen alderdi iraultzaileen artean, mentxebikeak, moderatuak, eta boltxebikeak, erradikalagoak, Lenin eta Trotsky buru zutenak zeuden. Azken hauek, marxismoan inspiraturiko ideologia iraultzailea zuten, eta Errusian sistema sozialista ezartzearen aldekoak ziren. 1917ko otsaileko eta urriko iraultzak. 1917ko otsailean lehen leherketa iraultzaile bat gertatu zen.
Sovietak eta alderdi iraultzaileak matxinatu egin ziren beste behin Petrogrado. Tsarrak indar armatuak bidali zituen, baina hauek uko egin zioten herritarrak tirokatzeari. Ondorioz, Kerenski liberal progresistak hartu zuen boterea. Tsarra abdikatzera behartuz eta errepublika aldarrikatuz Errusia. Hainbat askatasun eta eskubide aitortu zituen, baina ez zen kapaz izan gerratik ateratzeko. Ezta herritarrek exigitzen zituzten aldaketa ekonomiko erradikalak egiteko. 1917ko urrian, boltxebikeek Sovieten eta armadako kide iraultzaileen laguntzarekin matxinada piztu zuten Petrogradon. Gobernuaren egoitza zen neguko jauregia okupatu eta estatuaren kontrola hartu zuten. Iraultza laster Errusia osoan zehar zabaldu zen. Tsarra eta bere familia eraileak izan ziren, monarkia berrezartzeko aukerak suntsituz. Honela, historian lehen aldiz, proletarioen diktaduran oinarritutako estatu eredu berria ezarri zen. Sovietar gobernuaren lehen neurriak guztiz demokratizatzaileak izan ziren. Lurraren jabetza pribatua deuseztatu zen, Antzinako Tsarraren inperioaren barruan zapaldutako nazioen autodeterminazio eskubidea onartu zen, emakumearen boto eskubidea eta 8 orduko lanaldia dekretatu ziren. Gainera, lehen gobernu sovietarrak Brest-Litovsko itunaren bitartez Alemaniarekin bakea sinatu eta lehen mundu gerratik ateratzea lortu zuen. Errusiar burgesiak eta potentzia imperialistek ordea ez zuten onartu lehen estatu sozialistaren jaiotza eta iraultzaren aurkako erasoari ekin zioten. Errusiako Gerra Zibila. Errusiako Gerra Zibila iraultza sozialistaren eta barneko zein kanpoko indar kontrairaultzaileen arteko norgehiagoka zuzena izan zen. 1917ko iraultzaren ondoren, burgesiak, eliza ortodoxoak, lurjabeek eta Tsarraren erregimen zaharraren aldeko sektoreek armada zuria eratu zuten, kapitalismoa berrezartzeko helburuarekin. Horrek hasieratik potentzia txarritarren, Erresuma Batuaren, Frantziaren eta Japoniaren, baita estatu batuarren laguntza eta finantziazioa izan zuen. Eraso horren aurrean, gobernu sovietar eratugarriak gerra politika iraultzaile batekin erantzun zuen. Herritar guztiak defentsan mugiarazi zituena. Gerrak 3 urte iraun zituen, 1918 eta 1921 bitartean, eta bi bando ibili ziren elkar borrokan, Ejerzito Zuria alde batetik eta Ejerzito Gorria bestetik. Gerraren lehen fasean, Ejerzito Zuriak Europako potentzien laguntzarekin garaipen militar batzuk lortu zituen. Boltxebikeak atzera egitera behartuta egon ziren, kontrolpean izan zuten lurraldea Errusia Europarraren erdigunera murriztuz. Gerraren egoera hilabete gutxitan aldatu zen ordea. Sovietarrek Leon Trotzkiren gidaritzapean armada gorria antolatu zutenean. Horretan, langile eta nekazarien mobilizazioa funtsezkoa izan zen. Herritar gehienek ulertu baitzuten, ordena zaharra berrezartzeak esplotazioaren eta zapalkuntzaren itxulera ekarriko zuen. 1920 urtearen bukaerarako, Ejerzito etxarritar eta zuriek fronte guztietan garaituak errendizioa sinatu zuten. Gudaroste boltxebikeek izandako motivazioa eta herri laguntza handia gerraren emaitzaren arrazoi erabaikigarrienetarikoa izan zen. Sovietar Errepublika Sozialisten batasuna, estatu eredu berria. Gerra Zibila amaitu eta sovietarrek botere efektiboa eskuratzean, lehen aldiz benetako langileen gobernua ezartzeko aukera zabaldu zen Errusian. Liberalismo burgesak ezarritako mugak eta gizarte klaseak gaindituz. 2 urte geroago, 1922 urtean, Sovietar Errepublika Sozialisten batasuna sortu zen. Errepublika federazio bat zenura, nazioa anitzeko estatu multietnikoa, Tsarraren garaiko inperioa bezain handia ia.
Ekonomia arloan, ekoizpen baliabideen, lurraren, enpresen, bankuen nazionalizazioa ezarri zen, baita estatuaren kontrola eta jarduera ekonomikoaren planifikazioa. Antolaketa politikoari dagokionez, 1993an konstituzio berri bat onartu zen. Botere banaketa eta alderdi komunista bakarreko sistema demokratikoa ezarri ziren. Errepublikek autonomia zuten alor desberdinetan, hezkuntzan, osasungintzan, antolaketa judizialean eta ohitura propioen erabileran besteak beste. Leninek uste zuen beharrezkoa zela iraultza Errusiatik kanpora edatzea, eta horretarako hirugarren internazionala sortu zuen, Komitern edo Internazional Komunista ere deitua. Zenbait herrialde gonbidatu zituen bertara, haietan alderdi komunistak sortzeko asmoz. Stalinen gobernua. 1924an ordea, Lenin hil egin zen. Honen ondorengoak, Josef Stalinek alderdi komunistaren eta estatu sovietarraren zuzendaritza hartu zuen orduan. Bere lidergoa herrialde bakar batean sozialismoa sendotzeko beharrak markatu zuen. Gero eta handiagoa zen mehatxu imperialistaren testuinguruan. Sovietar ekonomia garatzea zen lehentasuna, kanpoko erasoei aurre egiteko eta langile masen bizi baldintzak hobetzeko. Estalinismoaren garaiko lorpen handienetako bat industrializazio bizkorra izan zen. 5 urteko planak deituriko egitasmo ekonomikoen bitartez. Hamarkada batean, Sobietar Errepublika Sozialisten Batasuna nekazaritza herrialdea izatetik industria potentzia izatera igaro zen. Eraldaketa horrek biztanleria osoarentzako enplegua bermatu zuen eta kapitalismo globalaren mende egon gabe funtsezko ondasunak ekoiztea ahalbidetu zuen. Herrialdearen independentzia ekonomikoa ziurtatuz. Beste funtsezko ardatz bat nekazaritzaren kolektibizazioa izan zen. Nekazaria aberatsak menderatuz eta elikagaien ekoizpena eskala handian bermatzea bilatu zuen. Stalinen gobernu garaian, iraultzaren lorpenak babestea ere premia bilakatu zen, barne zein kanpo arrisku eta erasoen aurrean. Testuinguru horretan, helburu hura lortzeko neurri ugari hartu ziren. Propaganda, baita artea ere funtsezkoak izan ziren, Stalin, Lenin eta baita iraultzaren irudia bera goraipatu eta jendarteratzeko. Nortasunaren kultuaren bidez, Errusiar herria iraultzak ekarritako lorpen sozialen inguruan bateratu nahi izan zen. Aldi berean, erabaki zorrotzak hartu ziren proiektu iraultzailea mehatxatzen zutenen aurka. Salaketak, epaiketak eta atxiloketak izan ziren eta iraultzaren aurkakoak Gulag izeneko berreziketa zentroetan internatuak izan ziren. Guzti horiek beharrezko neurri gisa justifikatu zituen estatu sozialistak, lortutako aurrerapenak babestek eta kapitalismora itzultzea saihesteko. Stalin bere heriotza arte egon zen boterean, 1953 arte, eta bere gobernu garaian, herrialdea industrializatu eta Bigarren Mundu Gerran nazismoaren kontra borrokatu eta garaitzea izan ziren utzitako lorpen handienak. Ondorio bezala, esan dezakegu Errusiako iraultza altxamendu armatu bat edo gobernu aldaketa bat baino gehiago izan zela. Lehen aldia izan zen, esplotatuek, zapalduek, boterea hartu zutela eta nagusi zein morroirik gabeko gizarte bat eraikitzen hasi zirela. Une horretan, milioika langile, nekazari eta soldadu ausartu ziren mendeetako zapalkuntzak ezarritako patuari aurre egiten, eta sozialismoa utopia bat ez zela frogatu zuten. Olmo. Olmo. Ven aquí, ven aquí. ¿Era esto el socialismo? ¿Eh? Todos los ricos allí sudando y nosotros los pobres sentados bajo un árbol
con la panza al aire. Es demasiado bonito para que dure. Ah, tú sí que eres afortunado, Olmo Dalco. ¿Por qué? ¿Por qué? He tardado 73 años en ver trabajar a un patrón